Lactuyogurta, astindu eta edan. Orain ere, Lactuyogurta gaingabetua, 100%!
Gorritxon atxedenerako sistema oberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka oberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltxoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.
Ardiarana gaztandegia, Bertizarana Baiarako mikroklimaren eraginpean ondotako gaztak. Kamiku eta Ardiarana. Gazta ona maite dutenentzako zapore usain eta testura ezin hobeagoko produktuak. Konsumitzaileen errastasunerako formato eta tamaina ezberdinetan komertzializatzen dira. Ardiarana gaztandegia Legasan, ahaztutako zaporeak berreskuratuz.
Don Esteben Leitza errepidean Menditxuri, beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo-goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteben.
Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane loitzuneko hondartzetatik hiru ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 parzel esiak eta itzalarekin argindarra eta uraz hornitutakoak. Heldu eta umentzako bi igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel, pista, squash, petaka eta pinpon. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina.
Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta lau hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goik mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea.